bildu gara gaur hemen, oso kezkatuta gaudelako Nafar gobernuak alde bakarretik eman duen berri honekin, bi urteko gelak jarriko dituela eskola publikoetan. Eta bueno, ikusi dugu gaur goizean atera dela Jimeno kontseilaria informazio berria kakotxen artean ematera. Esan nahi dugu informazio hori uste dugula atera dela pues duela bi aste beraiekin izan genuen bilera batetik. Bilera horretara joan ginen sindikatu guztiak beraiekin genituen zalantzak argitzera eta bueno, argitu beharrean beraiek jarraitu zuten haien gidoiarekin. Argitu genuen zalantza bakarra izan zen kontratazioa egingo dela Hezkuntza Departamentutik, Nafar Gobernuko Aurreskoletako zerrendetatik. Eta bertan hitz egin genituen eta guk sindikatuok atera genituen gaiak, gaur Jimenok erabili ditu bere informazio berria, horregatik esan dut lehen kakotxen artean emateko. Ez? Esan du ze adina izan behar duten ume hauek, iraiaren batean, izan behar dituztela bi urte beteta, informazio hori guk eman genuen, beraiek uste dugu ez ekitela, bi unitate, edo bi unitatezkoak izango direla gela horiek, eta bueno, hori ere uste dugu ez zutela aurre ikusita, eta bukatzeko egutegia izango dela, kolegio publiko hauen egutegia, eta hori ere ez dakigu osongi nola kudeatuko duten, ez? Eta sortzen zaizkigu zalantza berriak, pues langileen artean sortuko den arrakala. Bueno, mila.